Auzi-mauziak. Arazo bat daukat. Atari txakur honenaren saria banatuko den festako ohorezko gonbidatua naizenez joan beharra daukat. Baina etxaldea bakar ikusten badut, nire arerio txarrenak sartzeko baliatuko du. Irten bidea, hause. 8 malapartatu hori irudikatzen duen budu panpina. Erosi dudan magia liburu honetan aurkitu ditut fetitxia egiteko argibideak. Baina etxaldetik urrundu behar dudanez, neronekin eramango dut panpina. Horrela, berari egiten diodana une berean otxuputzari egingo diote. Bai, horixe, gau ekitaldia aztezina izango da! Nola ez ba, primerako afaria izango da. Bai, badakit ni joatea nahi duzula, Marta, baina ez dakit alko... Zorrotu zaitut, Alberto, beti berdin. Nire familia etortzen Ongi da, joango nahi zure gulasoak ezagutzera. Pozik zauden? Lotxagarri utzi gero. Oraintxe arte, ez kezkatu, ez zaitut lotxagarri utziko. Ez dizut utxe egingo, musuak. Moisesek atari txakur honenaren domina irabaz dezakela pentsatze hutsarekin, totolo horri jaia ondatzeko gogoa ematen dit. Egongo da modua, baina zein da, Budua? Bai! Urteko atari txakurra. Dantzan egin nahi? Bale, hop! Ui, ze gertatzen zait, gerosiago antereño. Zoragarria zaude, kondesa! Jaun Andreok, ezer naiteke hemen? Oh, bera da. Firatzeko modukoa da? Otsoa da azken finean. Osaba, nire Alberto da ezagutzen dudan izaki baketsuena. Ala jaina, bero egiten du hemen, ez da? Zein gauden bitartean, zerbait edan nahi duzue? Freskagarri bat egarri naiz. Ondo zaudela aztana, pasa zaizu. Bai, hobeto nago. Geldi, kilimarik ez! Ez zara handitxoa panpinekin jolasteko? Lasaitzeko egiten dut hau, baina gogaitzen bazaitu. Geldi! Jai bikaina ez alda ala. Nire bizitzako bikainena esango nuke. Orduan nolakoak ote ziren besteak. Sartu zuten ondatuko duzu, Atxeden pixka Alberto. baten beharra daukat. Atxeden hartuta pasako zait. Ongian, izeba maitea, bere ala jarriko gara maian. Tartako xoak egin ditut. Oso panpina polita da, emango ditazu, jauna? Ez, ekarri txiki! Izugarri gustatzen zaizkio aurrak. Harrapatu zaitut! Ez! Zer esan dizut nik, Marta? Otsoa beti otso! Listo, eskuratu dut! Ai! Kiskaltzen dago! Beste pixka bat lastana? Hau zori txarra! Hau ez beharra laguni da zue! Putzegin! Hauretan osten den! Mila esker, primeran pasatut, Marta. Agur eta hurrengor arte.
Baina zuretzat ez da hurrengorik egongo gorroto! Gorroto zaitut, Alberto! Gabon, Totolo. Bai, gabon, Otxoputz. Ba, Bof. Zukere, bai. Ikusten denez, ideia bera eduki dugu. Trumo ja dator! Jakinaren gainean zaude, eskasa naiz, baina gogorra, bai. Maitea, zer zabitza? Non geratu gara, Totolo? Ez! non zauden? Norbaiten bila zabiltza? Jaitxoki! Alde mendik, kospa! Kartzelara joango zara, Totolo. Legearen aurrean erantzun beharko duzu honengatik. Bosta sola niri legea. Bildu botatako hortzak eta zoaz etxera damutu baino. Unetxo bat zer esan duzu? Legea? Ez dakit nola ez zaidan otu harinago, ideia bikaina. Ikusi duzu, garaitezina naiz haserretzen naizenean, irabazi egin dut. Okerrekongo al naiz, baina iruditzen zait. Hau hasi baino ez dela egin. Alberto! Alberto! Kontuz minik eman gabe! Zer gertatu da? Horrela zegoen koka aurkitu dugunean. Arren eskatzen dizut, Alberto! Esan zerbait, hitz egin mesedez! Esaidazu txantxa bat dela, Marta. Ez da. Epaitegirako deialdia da eta zure izenean. Agertze deialdia hobeki esan da, baina ez dio axola. Axola duena da, Otxoputz epaitu egingo zaituztela. Epaitu? Epaitu, baina zer... Setati abokatua naiz, setatietan setatiena. Nire bezeroaren ordezkari gisa, honako krimen hauengatik salatu zaitut konderri honetako agintarien aurrean. Jabetza pribatua urratzea, bizilekua urratzea, gau eskandaluak piztea, eta ordena publikoko agentea iraintzea. Zerrenda luzea da eta auzitegian irakurriko dizute osoa. Abokatu maitea, lan bikaina egin duzu. Otxoputz, zirkinik ere egin gabe libratuko naizutaz. Abokatu hon bat aurkitzeko gomendatzen dizut, gazte. Beste bat artean, dereño. Ez da egia! Niri hau egin traidori horrek, nori eta niri gerra nahi badu izango du. Salaketa guztiak irentsi beharko ditu. Abokatu sorta batekin gango naiz auzitegira eta ikusiko... Baina abokatuak oso garestiak dira, Maitea. Eta sosik ez daukazunez aurrez galduta daukazu. Oker zaude, andereño. Aski da, Xatur, ez dauka graziarik. Einago ados, pitxu. Hemen ez dago xaturrik, baizik lege gizon ospetsu bat. Nire izena isa sator abokatua da. Beste hitz batzuetan esan da, ni neu. Enekien abokatua zinenik, Xatur. Neuk ere ez, baina buruz dakizkit abokatuen telesail guztiak, eta hori bada zerbait ez, auzi-mauziek ez duten niretzat sekreturik, eta ez dakit nola, baina zaude ziur garbi aterako zarela leporatzen dizkizuten akusazio beltzetatik. Ez dakit ba, zaila dauka. Ikusiko dugu. Isilik mesedez, epaiketa astera doa, setati jaunak dauka hitza. Presnago epaile jauna. Epai maiko jaun Andreok, nire bezeroaren izan ezik, Mackenzie etxalde baketsuko biztanleen zatere arriskutsua den lagun hau epaitu behar duzue gaur. Begiratu akusatuari, jaun Andreok, begiratu otso beldurgarri honi, malzurkeriaz betetako aurpegi honi. Elkartetik at bizi den bizizale eta arloteari. Enago ados, epaile jauna! Inauterietara alzoaz, abokatu jauna. Ze piura dau. Zer ba, hain itxusiak aldira nire toga eta inordea. Ez, batipat bigudiak. Arranopola, emaztea nire gauzekin ibiltzen baita beti.
Jarraitu, setati jauna. Epaile jauna, akusatuari Mackenzie etxaldeko sarrera betiko debekatzea eskatzen dut. Luzaroegi sufritu ditu nire bezeroak otso honen irainak. Bukatu egin behar dute. Setati jauna, baldaukazu diozuna frogatzeko modurik. Bai, jakina! Atzebarriak egin behar ditugun. Enago ados! Epaiketa justiziaren parodia bat da. Nire familian belaunaldietan gara abokatuak. Horixe da abokatuen arazoa. Elukete ugaldu behar. Isilik! Bestela auzigela ustuko dut. Ona hemen frogetako bat, jauna. Nire bezeroaren beisboleko batea, akusatuak apurtutakoa. Akusatuaren bizkarrean apurtutakoa esango duzu, ez da berdin. Epaile jauna, nire bezeroari erasoka ari dela ateratako argazkiak ere badauzkat, baina aurrena beste hauek erakutsi nahi dizkizut. Tori, epaile jauna, errugabe baten bortxaketa begiratu ere ezin ditut egin. Nik ez dut otxo bat olio batekin baino ikusten. Bai, jauna, akusatuaren andrekaia naiz. Uste dut gaixo honek burua galdu duela. Kasete honetan daude frogak, bikotea sastraka baten atzean. Frogak behin betikoak dira, eta nahikoa dira Hain zuzen ere, jauna. nahikoa froga dira zu abokatu zatik baztertzeko. Setati abokatua, legeak ez dizu ematen inoren bizitzan sartzeko eskubiderik. Ez da niri denbora alferrik galarazteko ere, txakurreta otxo baten arteko liskarrekin, eta hiena maltzurreta satorrero baten kontuekin. Deliberatu ondoren epaimai honek Mackenzieko saiotan hilabetean oinik ez jartzera zigortzen zaituzte. Zehaz dezakezu hori pixka bat. Zeintzuk zigortzen dituzu? Denok! Denok ere hausnarketa egiteko premia daukazue, eta ea horrela arrastoan sartzen zareten. Epaiketa bukatu da. Zuk nahi zenuena da, ez da? Otsoari etxaldeko sarrera debekatu diote. Neuri ere bai ordea. Ai, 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 ai.